tumore batengatik. Ama, ez zuen nahi inor minbizia zuela jakiterik, baina ebakuntza ondo atera da, eta ilusio egin dio kroniko honetan agertzea. Horda, bi esker ekartzeagatik, eta posten gara asko zuranoa ebakuntza ondo iratea, eta, bueno, iso. Eta zer gehiago, norden Jule Goikotxea, nentsaka, denak ezagutuko duzu segure asko, baina irpasatxo bat egingo dugu. Zer da, filosofian gainera doktorea da. Feminista militantea berak pintzen duenez, eta, beste gauza asko, idazlea, pakila, igure idatzi du eta hori aurkestra etorri da, editoria ere bada, eta gero irakurriko duzue bere iritzia eta irakurriko gerazko bere esaten dugu, bai berrian, edo bai eta benere entzuten ditugu bere iritziak. Katalinako irragileetan ere ezten du, inaz gogoratzen izenak. Eta beste gozazte egiten du. Eta gero, bestean beste bizipe bilduma, 2016-tik bultzatzen du, horki buru oso interesgarriak uste dute daudela, feminismoari buruzko liburu interesgarriak. Eta beste gauza asko egiten ditu, baina hemen apuntea badaukat, baina ez dakit, gauza garrantzitsuak anu, ez? Nori ikasi zuen edo zer egiten da, gauza garrantzitsuak egaztu zain, ikertzailea dela, eta ibili dela, bai Cambridgeen, eta Kanadan bai, eta Oxforden bai, eta gaur egun irakasle marabilloz da. Eta ikerlari ikertzaile ganetan. Ez da iretik zalan egiten ikerlari zaretan, ikertzailea zaretan. Bia, gure kontratua da ikertzaile eta irakasle. Bale, ikertzaile, ez da? Ikertzaile ikerlari, beti horre dutzen gara ikertzaile ikerlari horretako, horre guztiok, ez? Eta gero, iguruak ez da jakina, eta orduan, hartuko dute, zera, zureta hartuko dut, idatzi dituenak kontatzeko zer. Ez ditutenak buruz ikasi. Horrenik, irakurri nuen bere lehen liburua, Traktatus izan zen, Traktatus, poesia liburua da, eta aspaldi idatzi zuen, 2014an, Labazeta saria jaso zuen, eta gomendatzen dizuet, nik hor deskubritu nuen beste Tomas. Gaztuek igual ezakizue Tomas, norzen, baina adinekok, Tomas badakigu segurazko norzen. Tomasito. Flanagan. Tomasito Flanagan, espaldu zuen zetu, zero galde duzuen. Nik hor zer deskubritu nuen. Eta, beste bat idatzi zuena, demokraziaren privatizazioa. Beste bat, euskal demokrazia patriarkala. Beste bat, ¿por qué necesitamos un estado feminista? Eta gire, papel handia eta estagidos, bai? Eta, azkena uste dutela duze, politeismo bastazo. Hemen eukazuen gaur orkestuko duena. Eta, okarraz banago, laster egongo da, ingelesez, gaztelaneaz, katalanez, momentuz euskeraz. Bai. Eta ez dakit besterik gauzasko dakadan esateko. Galdetu nahi nizune halkonda ez dakit, zalantzan egon ez halkondareko. Ligure ekarri baduzu, irakurri baduzu, ni zalantzan egon ez. Eta gero, rosak esan dit, rosak esan dit halkondara garbi bat ina dukara. Pentsatiak hemen etorri bagina, alorokera banek ez dakit egontia dena ez, baina ni pentsatu ekarri dut, ez pentsatze, karo, era zalantzan egin dago, ligure ekartzen baduzu ikusiko ez, halkondaren historia, nik pentsatu eguna. Eta zoran ezin da, halkondara zinda egizuk, gaur estonatu dudala. Gustatuko zaizunarez, ez da gaur estonatu dudala. Asko gustatu zaizun. Jule barato, halkondara ziniko dut, zen jantzeko dut, eta gaur estrena, estrena mundial. Sorpresa gardina dira dugu. Eskerrak ez dut gardina torri. Eta beste sendirik esatuzten dukan izateko. Bai, nik oso gai. Nola egiten da Jule, Angela Davis eskatzen da, Bizkartzan lau egunetan dago, eta liburu bat hain askar nola idazten da.
Ez baut ometia. Bazoaz? Esta? Eta bentziko nagozu? Gero aldera gehiago. Bueno, historia hasten da, nik berez bizkartzain moduan egon naizela esaten dut, baina berez, izan dela behizek, ondaro gehi urte dauzkala, eta orduan bidaiatzen duenean, gustatzen zaio erreferentziazko pertsonat eukitzea, erreferentziazko esanet berdina denbora guztian, ez berarekin, bera ez arduratzeko, ez, ze bidai, esan nola egin bidaiak, ze taksi hartu behar dituen, eta gestioetarako, ez, eta orduan, zentzu horretan, berak idazkari badauka, eta idazkari horrekin antolatzen da bizita osoa, eta orduan, azten da liburua idazkaria Cassandra du izena. Hemen zen batek irakurri ez zuen liburua pare batek, ez? Gehienek ez zuen irakurri orain. Bueno, Jesus! Bale, gara, hemen diferentzia hango da, irakurri ez zuenen eta ez zuenen artean. A ber, lehenik eta baino orduan, irakurri ez zuenok, novela bat da, kronika bat da. Ze askotan, saiakera esan bezaion, eta niri askotan, saiakeran gatik igual ezagutzen nauzue, eta ez da saiakera bat. Noski egon daitezkela zenbait parrafo ez dituzuenak ulertzen, liburu gehienetan bezala oroar, eta bizitzan bezala. Orduan, helburua da, kronika, barregarri bat, umoretsu bat, egitea noski pentsamendu zehatz batzuk eta eztabaida batzuk, ez? Lehen lerroan jartzeko, hori ere bada helburua, ez? Eta horregatik, aprobetsatzen denik Angelaren bisita, zergatik, bera dator azoka liburura, Bartzelonan urtero egiten duten azoka liburura, eta lehen urtean 10 urte betetzen zituen azokak, eta orduan, izlari, ez? Oso famatuak eta ekarri nahi zituzten filosofoak. Eta orduan, hor zer gertatuko da, ziran, azokan, eta izlari desberdinek hitz egingo dutela, eta orduan, materiala edukiko detela, ze izan zitekeen bisita bat besterik gabe, baina gerez izan bereziki, ez? Ez dakit nola esan, edo divertigarria, edo, ez? Hausnarketarako emango duena, odana dalakoa. Kontu honetan nik erabakitzen dut bere momentuan liburutxoa egitea, ez zuzen ere emango direlako eztabaida guzti hauek, ez? Tartean egongo dira Angela Davisekin batera Sara Ahmed, dala beste filosofa bat, Shiva ere egongo da, Vandana Shiva, indiarra dana, azien inguruan eta lan egiten duena, eta beste hainbat, eta orduan, liburuan bai agertuko dira, izlari horien zatitxo batzuk, ez? Zergatik, Angela eta Bio jungo gehalako ere ikustea bai Ahmed, bai Shiva, ez? Izlari desberdinak, eta orduan, formatua zein da, formatua da, hasieran ez dakarrik, lau kapitulo daude, 4 egun direlako, eta azokan dira lehenengo biak, larunbata eta igandea. Eta orduan egun horietan, efektibamente bai egongo dira, hausnarketa filosofikoak, gero hausnarketa horiek, aterako diranak, hartuko ditut hausnarketa horiek, eta tabernan agertuko dira berriro ere, ez? Alegia, kronikak horretarako laguntzen du, ez kronika bat azkenean, fundartzea kontatzen gertatzen ari dena, gutxi gora bera, noski beti hartzen dituzu zenbait, ez? Egitate eta ez beste batzuk, zenbait gauza eta ez beste batzuk, baina bai kontatu behar ez du gertatzen ari dena, eta orduan horrek esan nahi du, eguneroko hizkuntzan izango dela gehiena. Ze egunerokotasun batean kontatzen da, firara goaz taksi bat hartu dugu orduan, taksiko elkarrizketa, ez? Zerri buruz, tal, adibidez. Astelenean, ja ez dago azokarik, baina astelenean berak dauka hitzordua Pompeu Fabra Unibertsitatean tituloa eman behar diotelako. Doktora honoris causa egin zioten bere momentuan, COVID zea, eta orain ja fizikoki emango zioten Pompeu Fabra. Ez orduan astelen horretan, goizean, baina taksi hartzen dugunetik, klaro, nik azaldu behar dezio, pixka, kontekstuan jarri, ez? Zer dan Pompeu Fabra oroar, eta pixka ze dinamika gertatzen ari da, adibidez, ez? Hemen kampusetan Palestinaren kontrako borrokarekin, eta abar, ze estatu batuetan, badakizue kontu honekin, irakasle desberdinak eta kaleratzen ari direla unibertsitatetik, eta gainera ikasleak, militanteak direnak ere batzuk deportatzen, baina dela gutxi, ez? Palestinaren aldeko mugimenduaren burua zena deportatu egingo dute. Orduan, klaro, dirua oso desberdina da.
eta orduan baina ez zuen informazio horri buruz, zerbait esan nahi zuen, hor, titulua ematerakoan, izan zen berez elkarrizketa bat, doktora honoris causa horretan egin zana izan zen Monika Terribas, dala Kataluniako kazetari ezagun batek, elkarrizketa egin zion, eta orduan bera, hitz egin nahi zuen Palestinari buruz ez, eta orduan, pixkat kontestua. Eta gero arratsalde horretan, astelehenean ere arratsalde horretan, beste hitzordua genukan generalitatean, lehendakariarekin, Bartzelonako, Kataluniako lehendakaria funtzioetan zegoena, zergatik, 2 astelehenago hauteskundeak izan zen Katalunian, lehen urtean, gogoratzen artean maiatzan. Eta orduan, klaro, kontestuan jarri behar nion ere, zer gertatzen da, nora goazen, eta hori da White House katalanaz hitz egiten detenean, astelehen horretan arratsaldean, nora goaz, dauda White House, txiki White House ditzen dioni, txikia balako, ez alderatuta estatu batuetako White House-arekin, baina pixkat esplikatzen, zer gertatzen zen, Puigdemont exiliatua zegoela, aurreko lehendakari izan zala, prozesu independentista guztia, nortzuk ziren orain gobernuan zeudenak, ERC momentu horretan, baina errezik hauteskundea galdu zituen, 2 astelehenago. Orduan, horrek ematen du ere, ematen dit aukera hitz egiteko berriro, ez? Egunerokotasun politikaz da animadaera, baina egunerokotasun horretaz oso hizkuntza ez espezializatu batean. Ze askotan, saiakeran edatzen badena zientzia politikoak, ez? Eta Kataluniako kristoa beste batera azaltzen da, ez? Tabernaz azaltzen ez ezin moduan. Orduan, pixkat liburua oroa lauda pixkat estiloarentzako, gero igual irakurriko ditut pare bat pasarte, esateko pixkat hori badaudela hitzartzeak, ez? Islarien partetik eta pixkat, pentsakera eta osnarketa sakonagoekin, baina giberean gero daude elkarrizketak gertatzen ari dena momentu oro. Orduan, izenburua. Claro, galdetzen, normalean hemendik hasten dira. Izenburu honek zentzu gehiago dauka liburua irakurri eta gero. Hau arazoa da, beti da arazo bat izenburuekin. Eta da, egin izenburu bat komertziala, edo egin ez komertziala den izenburu bat, por ejemplo. Zer gertatzen da, behin liburua irakurrita, bai jendeak esaten dula, ostia, politismo bastarda. Bale. Eta ja gainera erabiltzen da, ez? Gu bastartakea, edo gu ez dira horren politeiztak, alako ageria txisteak egiten dira, ez? Baina, nik hau ere jarri nahi nuen, naiz eta batzuetan irudikatu horrek saiakerara eramaten duela, zergatik, egia da, obviamente, liburua horrela idatzita dagoela, pixkat humorearekin, eta ez, egunerokotasun horretan, baina helburuetako bat da kritika bat egitea zenbait, ez? Menderakuntza sistemei eta pentsatzeko erei eta planteatzea eta oso gainetik alternatibak, ez? Eta hemen agertzen diren emakume horiek ezagunak direnak eta batzuk ez horren ezagunak ja urtea daramatzate hau planteatzen, orduan da pixkat genealogia hori hartu eta horretarako Davis oso ondo datorkitzen 80 urte dauzka, oso zen bai? Bere esperientzia ja da bi olatu feminista dauzka, dekolonitate prozesuak, oso zen ez? Mugimendu nazionalen aldeko borrokak eta abar, eta gaur daño ekartzea. Eta gainera, arazo desberdin horiek, dimentsio desberdinetan jorratzea. Eta orduan, oroar batzen dituenak pentsalari horiek eta hemen komentatzen den, erreferentzia guztiak da aro modernoari kritika bat. Aro moderno kapitalista, patriarkal, kolonialari kritika bat, ez? Horregatik, Davis eta Schibak eta Ahmetek egingo diote kritika hirukoitzori, laukoitza, oskoitza, ez? Perspektiba guztietatik. Karo, hau da Davisekin, ze Davisen liburu bat irakurri bat ez, seguraski izan da, ez? Arraza, generoa eta klasea, bere libururik ezaguna, eta gero gainera artekan intersekzionalitatearen korrontea garatuko da estatu batuetan, 80. hamarkadan, feminismo beltzaren eskutik ere, ez? Eta orduan, berak, dauka esperientzia guzti hori lehen lerroan, ez? Eta gero gainera, Black Panthersekin eukizuen erlazioa, eta hau da, mugimendu nazionalen aldeko borrokekin, eta mugimendu antiarrazisten, eta eskubide zibilen aldekoekin. Eta, klaro,
Aro moderno horri era askotara deitu izan diogu, entzertan esan dizuet, aro modernoa, kapitalista, era asko daude deitzeko, baina da aro bat monoteista dela. Monoteista horren esplikatuko dut, ero politeismo era aljoratzeko. Zergatik da monoteista? Bueno, printzipioz da, zergatik gure erlijioak monoteistak dira, baina kontua da, eta kasu honetan kristiautasuna, hemen segurazki gehienak ez, kristautasunean ez zitazio dira, eta en todo caso igual katolizismotik ez, zatozte edo zuen familiak. Claro, erlijio bat monoteista bilakatzen da, gizartea monoteista bilakatzen delako, alegia erlijio berriak sortzen dira, ez erlijio politeista akatuko dituzte, hau segurazki institutoan danadalakoa emango zenuten, greziarrak, ez, eta greziar mitologian agertzen diren jainko eta jainkosa guztiei, hori da pixkat politeismoa, ez, nola gizarte horiek, funtzionatzeko eta pentsatzeko bestera bat zeukaten, eta beraz, efectivamente, mitologia ditzen dugun hori, da kultura, ez, kultura politeista bat zeukaten. Hori, jungo da, ez, desagertzen borroka askoren eta genozidio askoren bidez, eta orduan instalatzen jungo dira, ez, erlijio monoteista. Gizarteak berak, ez, aldatzen direlako, kultura aldatzen delako, eta orduan jainko batera murriztearenak, bueno, printzipioz esan nahi du, azken boterea, azken autoridadea, ez, azken arrazoia jainko bat izango duela, ez, alegia murriztea, esango genukeia bizitzaren kausa guztiak eta errealitate guztiak pertsonaje bati, jainkoa, bai? Eta hori batera murriztu, bat eta bakarra, eta hortikan gero esplikatu beste guztia, nola berak mundua sortzen duen, ez? Esa alegia aniztasuna esplikatu batetik, ez? Jainko bakarrak sortzen du gero aniztasuna. Gero hori noski, aro modernoan da ilustrazioarekin, da hor egongo dira ez, eraldaketa asko, eta pixkanaka jainkoa hiltzen jungo da, baina pentsakera monoteista ez horrek askoz ere luzeago irauten du, ez? Eta horrez esan nahi du, gure adibide bat jartzen dutena beti eta segituan ulertzeko da adibidez maitasunarena. Maitasuna, printzipioz izan bada, bat eta bakarra, eta gainera orain dela gutxi arte bekirako. Hori da adibidez pentsakera monoteistaen adibide oso argia, ez? Osa, maitasuna den, ez? Haundianen gauza bat izatea izan ordez, murrizten da pertsona bakar batera, ez? Maximo jainkoa eta pertsona hori, ez? Orduan, murrizketa hori, maitasunaren murrizte hori emango da arlo guztietan. Hori da esan nahi dena pentsamendu monoteistarekin, inkluso zientzian ere, ez? Naiz eta zientzia modernoa garatuko den ere 1500, 1600, modernoa ditzen duguna, gurea, bai, europea gata bat. Eta hor ere askotan, saiatu izan dira urteetan, gero paradigman aldatzen dira, dana printzipio batera murriztu alizatea, edo behintzat dana egia edo faltsua, ez? Egia edo faltsua, bat edo beste, ez? Eta gure zientzia orain aldatzen ari da, kuantikarekin eta hori guztiarekin, ze gure zientzia orain arte oinarritzen zen, ere esan ez, gauza bat ezin da bi lekutan aldi berean egon. Atomoa hartzen zuten eta esaten zuten atomoa, Newton, hau ikasiko zenuten ere lapiskat eskola, atomo bat ezin da bi lekutan egon. Ez? Beti leku bakarrean egon behar du. Zientzia kuantikoak hori aldatu du, ez da sartuko, baina da adibide bat, simplemente ikusteko nola, ikus moldeak aldatzen hasten diren, 20. mendean, paradigma zientifiko ere berriak sortzen hasten diren, berriro eta hau joa prozesu deskolonialekin, hau joa hainbat eta hainbat borrokekin, berriro, ez? Kritikio bat egingo delako modernitatean inposatu nahi izan den ideologia supremazista bati. Ze, klaro, jainkoa hiltzerakoan nor bilakatuko da jainko? Gizon zuri unibertsala, sujetu unibertsala dituko dena, ez? Oso sujetu zehatza, ez? Gorputz normala, ez? Eta gorputz normala izango da printzipioz gizon zuriena gainera, ez? Esan dana ere murriztuko da normala den hori, bizitza normala, ez gauza on hori, arrazionalitatea bera dena, ez? Ulertuko da dagoela arrazionalitate bakarra, ez? Arrazoia izki larriekin, arrazoia bat eta bakarra. Hori da pixkat ere pentsamendu monoteista hori, ez? Eta defendatzen hasiko dira, obviamente, ja, horrela mendean, eta berriro prozesu deskolonizatzaileekin ere,
bizitza bizitzeko erasko daudela, arrazionalitate asko daudela, ez bat eta bakarra, maitatzeko era asko daudela, eta jakituria mota desberdinak daudela, bai? Eta metodo, ezagutza metodo desberdinak egon daitezkeela. Eta ez dena batera murriztu, ez? Lehen jainkoarekin egintzan moduan. Hori hasiko da hausten, maila desberdinetan, lasai, liburuak hau ez du jasotzen da pixkat egiteko, hori, osak ez dira, da, berriro, irakurriko zuen pare gauza da pixkat, zer jendea batzutan izutzen da izenburuarekin, ez? Eta orduan da simplemente intersekzionalitateak ere egiten duen kritika, intersekzionalitateak esaten du, bueno, a ber, klasea, arraza, generoa, hori da pixkat berdina, beste matiz batzu daude, hemen ez dira jorratzen, hori da saiakeretan jorratzeko, eta baina da pixkat korronte horretan, handela duen zen, eta haue guztian Shiva eta Ahmed eta hauen korronte horretan, ez? Duen esaten da, bizitza askoz ere konplexuagoa da, eta segunetan nuntzauden eta zer lurraldetan, ez? Ikusi beharko da, zer eragiten dizun eta nundikan jorratu, ez? Eta ez dago estrategia bat eta bakarra. Gauzak inkluso konpontzeko ere ez, askotan ere uste dugu bizitzan ez, arazo batek gaukala bakarrik atera bide bat, ez, edo arazo, edo zerbait ondo edo gaizki dagoela, eta igual onartzea, hau igual hemen ondo, eta igual beste kontestu batean ez dago ondo. Claro, morala erakutsi digutena ere da unibertsala eta monoteista, zer erakutsi zaigun morala esaten du gauza bat, beti ona izan behar duela leku guztietan, eta bestela ez, dela ona, ez? Horregatik printzipio pila bat izan. Hau beti gaizki, hau ezin da egin, hau, pues depende. Eta hau, gero nun ikusten da, eta honek ja liburuan jasotzen da, violentzia ulertzeko moduan, ze hemen violentziaren inguru gauzareketak aterako dira, noski, munduaz pentsatzen dugunean, lehitz egiten dugunean, violentzia desberdinak, antipolitibismoaren kontua ere aterako da, orain ere, zenbait zeatan gorbor dagoena, eta berriro, horrekin batera, eta hori esan da, klaro, zer ingo da politeismo hori pixkat lurreratzeko, jainkosa desberdinak aterako dira, jainkotu egingo dira pertsonaje desberdinak. Eta orduan, Angela Davis izango da etorkizunaren jainkosa, izendatuko dut, gero Shiva izango da bizitzaren jainkosa. Marina eta Ana Maria direla hoteleko garbitzaileak, langileak izango dira errealitatearen jainkosak. Eta orduan, hor zergatik dator hau. Teismoa, eta orain azaldu deten horrekin, monoteismo horretan, teismoa berez, botere egituratua da. Jainkoa da botere egituratua. Da oso ondo finantzatutako, oso ondo egituratutako, pertsonaje bat, eliza, kristauaren zean bide bat, ez hasiera batean, gero hori komplexizatuko da, baina jainkoa, familia, estatua, kapitala, da botere egituratua, da, pentsatu zazu, instituzioek sostengatutako botere bat, hori da botere egituratua, pasatzen dena belaunaldi. Botere egituratuak dira menderakuntza sistemak, por ejemplo. Menderakuntza sistema horiei, teismo horiei aurre egiteko proposatzen da kontra boterea sortzea, kontra jainkosak. Zentzu horretan. Eta ez simplemente kontra jainko bat, ez, kontra jainkosak boterean itzal direlako. Eta askotan esaten da, hay que matar al padre, hay muchos padres y muchas más cosas. Entonces, hay que matar más, zentzu horretan, ez, obviamente, kominen artean, da askoz ere zabalagoa da kontua, eta orduan hor, jainkotzearena da simplemente esatea, bazen gure kontra, jainkosak gure kontra errelatoak, gure kontra botereak sortzea, eta horrek berriro hau ezkerrean beti zer izan dugu honi buruz, eta horrek esan nahi du ere kontra errelatoak sortu behar direla, beste errelato batzuk, eta hemen agertzen den jendea denbora pila darama, kontra errelato horiek sortzen, edo egarren mendetia, eta noski askoz ere atzeragotik. Eta orduan, hau lotzen da ere pixkat, eta hori amaieran, hemen ikusiko dituzu erregistro desberdinak. Amaieran adibidez diala, poema moduko bat, luzea, eta orduan hor, bai lotzen da dena, etorkizunarekin alegia. Etorkizuna ez dugu ikusten, ezin da ikusi, ezin badugu irudikatu, eta etorkizuna irudikatzeko errelatoak behar ditugu. Porque irudikatze hori da errelato bat, da kontakizun bat. Eta kontua da, orain arte, edukitugun kontakizun horiek ez dutela emozionatzen, alegia, begarren mendeko utopiak
jendeak oroan ja ez du sinisten horietan. Horiek ez dute orain etorkizuna ikustarazten. Eta horregatik ikusten da beltz, horregatik jende asko, ikusten da beltz ere erabideak, porque no paran, noski. Baina da, ostia, ze katastrofe ze momentu, dana amaituko da, ostia, ze gaizki gauden, denbora guztian. Analizirik gabe, apenas, eta gainera berriro, inolako alternatibarik gabe. Eta alternatiba horiek noski egin behar dira, baina egiteko izendatu behar dira. Zer ez dira noruntz goaz, zer egin behar da. Ez da ez izendatzen noruntz jun nahi dugun, eta bide hori, bide desberdin horiek, imposiblea da. Eta orduan, hemen, bada pixkat hori ere gora ipatzea, alde batetikan, etorkizuna gure esku dago, gure errelatoen esku ere badago, noski gero gure antolakuntza mailaren arabera, obviamente, antolakuntza hori ere egin behar da errelato berri horiekin, eta berriro komila artean, ze honek belaunaldiak behar ditu ere askotan, esan nahi dut, ilustrazioa hau txinatarrek beti izaten dute, ez da ez txinatar, baina oraindik oso goiz dela Frantziari gautza baloratzeko. Otro tiempo, otra temporalidad, orduan, berriro, denbora, aldaketa politikoek, aldaketa historikoek, denbora pila bat behar dute. Eta, karo, aldela egin interbentzioa gaibidez, eta Xibarenak ere hor jartzen dute fokoa. Nola, ostia, eta horretik hitz egiten dute esperantzaz eta urgentziaz, nola biak diren oso garrantzitsuan. Urgentzia eta pazientzia. Biak batera. Baina hori ikustea 80 urtetan berak esaten zuen nola aldatu diren gauza asko, eta nola adibidez berak ez zuen imaginatu sekula 2020 urtean ikustea sekula ikusi zituen manifestazio antiarrazista ondienak estatu batuetan, por ejemplo. Sekula. Orduan, berak pazientziaren ze hori jartzen du mahai gainean, Xibak ere, errelato hori egiten, eta aldi berean, horre ere egiten da, eta hau asko, hartu izan dute edabideketa, eta da, esperantza definitzea disiplina moduan, hori da berak ere komentatzen du elkarrizketan, bere lagun batek esaten duena. Eta da, esperantza ulertu behar dela disiplina moduan, osea, borroka moduan, borroka etengabe hori. Eta askotan hitz egiten dugunean borroka etengabeaz, jendeari bajoia sartzen zaio, zergatik hori delako aurreko markoan, nun suposatzen da guk ez dugula konfrontaziorik nahi, borrokari nahi, eta de hecho, etorkizuna irudikatzerakoan beti da paraisu kristau baten bertsio bat, dana baketsua egongo da, ez da egongo botere jerarkiarik, eta dena hori nahi duena egingo duen, hori agortuta dago, berriro, aldatu dugulako ere gizakia pentsatzeko modua, gizartea pentsatzeko modua, komplexizatu egin da, eta orduan bideo horretan borrokaren aldeko, apostu hori eta borroka etengabea ulertzea, zerbait oinarrizkoa, ongizatea lortzeko beti, eta inoiz amaituko gainera, horrek postasuna sortu behar du, postasuna sortzen hasi behar du, zergatik borroka baldin badago, aldaketa egon daitekela. Hori da klabea. Kontua borrokaz da honean. Borroka baldin badago, horrek esan nahi du, orduan ez dagoela dominazio absolutua. Orduan erresistentzia dagoela. Orduan margena dagoela aldatzeko. Horregatik borrokaren aldeko aldarri hori ere beti. Eta klaro, horrek ateratzen gaitu paradigma kristautik adibidez. Nun borroka era la de poner otra mejilla, eta hori berriro geratu dena subjetibitatean, eta zer esanik ez emakumeen gainera, eziketan eta subjetibitate femeninoaren eraikuntza horretan ez nola basikoa da, nahi ez konfrontatzea, eta abar, amen esatea. Eta doan, paradigma berri hauekin, buelta bat ematen zaio ere, boterearen eta hainbat kontzepturen zean. Pero, dicho esto, zer duda, galdera den badokazio hango, komentarioren bat, irakurri ez zuenu zerbait ez? Nahiko nuke, Xibaren hasien ari aplikatzea. Nik hori astu bat bezan duzu.
igual baserrika da naizela. Baina, iruditu zait, hasiak esate baterako gure izatean, gure etxean, gure komunitatean, garrantzia handia izan dute, ez da? Eta hor, irakurri baina zure liburuan Shibak hori azalduta, baina, ez da, emozio handia sentitu dut, eta pergina, eta ardura, eta zer pentsa eman, zer gaur egun, hori azaltzen duzuen da, oso da, Monsanto eta zer guztiak, montaje guztiak, eta, bueno, interesante Shibak hori esatea, ez da, jainkosa bat hori izatea, hori jainkosa da, Hori bizitzaren jainkosa izan daruko dut, porque dalako, bai, hori da, igandean, hori da, igandean, eske, de hecho, niri larun batean, azokan, esango dit, hor, editorial desberdina da, eta editorial bat izango dit, zergatik ez duzu idazten liburu bat lau egun handiela irisekin, hortik azten da kontua, eta nik esaten dio, bai, no tengo otra cosa que hacer, o sea, es como, bai, nezkamo zapilla egiteko. Eta, deskartatzen dut, baina igandean, da Shibaren, igandean, zala principioz, Angela Davis free eguna. Ni negore txapolbo. Bueno, pues bera ez, eta junginan berriro firara, azokara. Ze Shiba ikusi nahi zuen. Eta hor, Shiba, hasiko da... Shiba da, bandana Shiba da indiar bat, zuke, aurkeztu zazu Shiba, zuke zen ezagutzen ere ez. Bera hasiko da horrela, gero pasakonizazioetara, baina eskerrik asko azken urte gutxiotan izan den pauso bakoitzaren deskribapen argi horrengatik. Hori Jaio Herrerori izango dio, ze Jaio Herrerok aurkezpen bat egin du. Urte gutxi esaten dudanean, kolonialismoaren 500 urte ezari naiz. Da beste denbora gidade bat. Eta hamarkada batzuk lehenagoko sorgi, eizaz eta inkisizioaz ere bai. Barne kolonialismoa izan baitziren biak ala biak. Izan ere uste dut lehenik Europa izan zela kolonizatua eta gero abiatu zirela hor zehar. Eta hortik hasten da. Eta orduan pixkat esplikatzen du Indietako eta konpainia ekialde ez, osea, Imperio Britaniarrak egin zuena. Eta pixkat aurrera gordun ja sartzen da kolonialismoa eta orduan hemen hasiko da esaten. Hitlerren Alemaniako konzentrazio esparruetan jendea hiltzeko pozoiak sortu genituenez, eraman ditzagun pozoi horiek nekazaritzara eta nekazaritza gobernatzen duten enpresa taldeetara. Pozoiaren kartela deitzen diet. Pozoiaren kartela direlako. 5 dira. Eta nahastu eta fusionatu egiten dira heriotzaren mahai musikal baten gisan. Heriotzaren aulki musikalak. Bayerrek eta Monsantok elkarrekin egiten zuten lan. Gero independizatu egin ziren eta Bayerrek Monsanto erosi. Oil Rockefeller, tal cual. Munduko petrolioa kontrolatzen eta monopolizatzen dute. Nekazaritza industrial erabiltzen den agrokimiko bakoitza A. Pozoi bada eta B. Pozoiaren kartelak ekoitzia da. Hitlerrek lehergailuak eta munizioak egiten zituzten fabrikak berberak dira. Horrela hasi zen nekazaritza industriala, iraultza berdea. Produktu kimikorik gabe elikagaiak ezin dela hazi dioena. Pozoirik gabe gozez hilko garena. Narratiba oso bat eraiki zuten eta sakonean ez dago soilik bulkada kolonial bat, baizik eta beldur batetik datorren bulkada koloniala. Gauzei izaten uzteko beldur batetik. Bizitzari dioten beldurtik. Beldurra diote askatasun bulkada autoan dolatu horri. Eta orduan nik hori interbentzioak egiten ditut. Eta orduan, olako zeak dira ilustratu kolonialak. Marisko sardezka erabiltzen dakiten kakati unibertsalak. Gero nik hor komentario batzuk sartuko ditut, hau ez da oso luze jongo ere, nahi dira pare bat horri, Shibarenak ez, baina gero adibidez Shibaren parte bat azokan esandakoa afarira pasako dut. Hori da fikzionatzearena. Jarri ordez hitzaldiaren zati luzeago bat, parte bat jungo da afarira ze berarekin azalduko dugu. Angela Davis, Shiba eta Zirakoak. Eta orduan hor, adibidez, hor esango dut, hor eta hasiera batean ere iraindu egingo dituelako Descartes, Bacon eta ilustratu guztia bere, eta orduan esango dut egingo liburua, Shiba entzuten agantzan perna bale. Materiala pila badago,
nire pontxamolde horretan super ondo enkajatzen du, eta orduan horrek ematen dio, zabaldu egiten duena, ez? Eta egun horretan bertan, hori da igandea da, arratsaldean amaitu eta gero, Xibaren zea, taxi bat hartuko dugu, berriro. Ni mareatu egiten naiz, orduan hori hasieratik izango dut, biodraminak hartu behar ditu dela, taxi bat hartzen dugun bakoitzean, eta taxi asko hartuko ditugu. Eta orduan egon naiz, egun hori osoa, pixkat erdi drogauta, zebak ez biodraminek, eta kafeinari gabe hartu nuen, obviamente, ja, no faltaba. Orduan, bueltan, hartuko dugu, azokatik taxi bat, hotelera joteko deskantzatzera, afaria baino lehen. Eta, momentu honetan, gu, claro, pasarea ja askotan Bartzelonako zentrutik, eta behin baino gehiagotan galdetu dit, zer da hori taxitik, ez? Eta nik familia santua, ez? Eta oraingoan ere hor gaude, ez, taxian, eta galdetzen dit, zer da hori? Eta zer dit, familia santua. Bai, toki guztietatik ikusten da, baina inoiz ez da berdina. Lasaitu egiten dut eta aditzera eman, ez dela bera, zaila dela denboraz eta areaz osatutako konposatu horri identitate trinko bat ematea, gutxienez 15 aldiz inguratzea eskatzen duelako. Badakizu Gaudik ez zituela inoiz otorduak bukatzen? Esaten diot, hori zergatik, burua ez kontotzeko. Eta berak, nik gauza bera egiten dut, esaten dit. Zer jaten dezun, ala pentsatzen dezulako, eta zure posta kodearen arabera gauza bat edo beste jaten dezu, materialismoa. Ez dezu gauza bera pentsatzen otarrainskak jaten azten bazera edo McDonald'sak, eta seguruenik ez dezu ezertxo ere pentsatuko entxalada misto baten, bakaiuna aski baten eta urdaiazpiko kroketa batzuen ondoren txuleta bat patatekin jaten badezu. Horregatik dute haiek familia santua eta guk San Ferminak. Eta horrelak izango dira zenbait interbentzio eta ez simplemente konbertsazioa. Nire hautsa denbora guztian egongo da komentarioak egiten, ze horrela da, gure buruek horrela funtzionatzen dute, denonek. Eta orduan hor. Eta gero, bazte esan dizudana, adibidez astelen horretan, ez aprobetxatuz lehendakariarekin daukagula bilera, obai jasean, pixkat azalduko diot Kataluniako kontua, eta Euskal Herrikoarekin pixkat konparatuta, ez? Eta orduan, hor gainera, jungo gera kasu horretan, Pompeu Fabrako, uste dut, taxi ofiziala daukate kotxe ofiziala. Ez hori da taxia, hori izan da Pompeu Fabrara juterakoan. Bale, orduan, adibidez, ez? Ni esplikatzen ari naiz. Puigdemonena, prozesu independentista, ez? Eta orduan berak galdetzen du, ez? Erbestean dagoenaren alderdiak galdu du. Deibisi kosta egiten zaio Kataluniako gainerako gizarteari bezala, zer ostia gertatu den ulertzea. Bi alderdi independentistek galdu dute hauteskunde hauek. Baina katalanek berdin bozka dezakete orain Espainia, orain independentzia, pragmatikoak dira, diot temati. Eskuinekoak liberalagoak dira eta ezkerrekoak anarkistagoak, oroak. Euskaldunak leninistagoak dira eta ezain jakobinoak. Angela egona da Euskal Herrian, bizita espetxeetan. Badaki gure oinarria komunitatearekiko leialtasun itxu, traketxe eta sendoa dela. Han, eskuinean, kontserbadoreagoak gera, esaten diot. Ezkerrean, komunistagoak. Ez teguia anarkistarik. Zergatik, galdetu dit Angela, jakin minez. Ez dakit egia esan. Bai gauzak ezkergarria dio serio txantxetan. Uste dut, han ez tegula ondo ulertzen errealitate politikoa, hierarkiarik eta botere harremanik gabe sortzearen ideia. Espero dut gure gidaria anarkista ez izatea. Hemen, Katalunian oroar, bakean, zibilizazioan eta arrazoian sinesten dute, han inork ez, esan diot pedagogikoki. Euskal Herrian ez da inoiz ondo ulertu ilustrazioaren eta norbanakoaren aukera askearen gaia. Han, kuadrilla eta partiduarekin jaiotzen gera, bizitza osorako, kuadrilla biologikoa eta kuadrilla politikoa dituzu. Horraino iristen da gure aukeraketa libre eta ilustratua. Algara bat bota du, aurrera begira. Eta orduan, nik aprobetxatuko dut, berriro, era humoretsuan, dana eta ironikoki,
ere buelta emateko, alegia, guri buruz beti esan izan da ez, gu primitiboa gehala eta abar ez, eta espainolak oroan ilustratuak, bai, eta katalanak ilustratuak, ez? Eta orduan, horrekin ere jokatzen dut, ez onerako eta jarrerako esan dana, porque ilustratua zentzu asko dauzka, eta ilustratuan hemen pixkal lurreratzen dut, esan ez, ilustratuak esan nahi du, liberalagoak direla eskuman, eta anarkistagoak ezkerrean, ez? Subjektu arrazionari ilustratuan gehiago sinesten dutelago, hemen baino, hemen komunitaristagoak gera, bai? Eta eskuman horrek izan dugu kontserbadoreagoak gera, bere garaian gehiago liberal kontserbadore horretan, eta ezkerrean hemen legimistagoak beti, anarkistak oso gutxi dauzkagu Euskal Herrian, oso gutxi. Eta bendigan ez da horren inguruko hausnarketa seriorik egin, gainera nik daki ez? Baina hor dago komunitarismoarekin ere eta gure garapen berriro sozioekonomikoarekin dana lotura daukana eta gure herrialdearekin, bai geografikoki, bai geopolitikoki. Eta orduan, hor berriro, elkarrizketa pila bat egongo dira, batez ere astelenean eta igandean eta astelenean. Eta, ez aprobetsatuko da, horretik jaten duen, tabernan edo kalean, ikutzen ditugun gai hori guztia, politika hitz egiteko era hori, sartzeko aukera, saiakera batik ematen ez dizuna, eta babez eta gainera ez da hizkuntza espezializatua, da berriro, erabiltzen duguna, bizitzeko erabiltzen duguna, sin más, eta gauza, horrek ere beti izua ematen dit, alegia, gainera horretik egin nahi nun eta amaitu nahi nun azkar. Egin nahi nun udara, amaitu, porque azte maldean ez luzatzen, laurea bihar, eta orduan hasiko nahi zauztikatzen, eta ez, orduan, horregatik zentzu horretan, parten bat ulertzen ez da ez, berdin du zen, liburua oso errez ulertuko ezue, humoretsua da, aktualitateari buruz da, eta da. Eta hor, bai sartuko eten adira buladak, hasiera baten, eta hori gainera jarriko ez begiratu Wikipedian, buladak direlako jainko zen eta gizakien alabak. Bai, eta hor jartzen eta Akilesen adibidea zuek ukitzeko referentzia, Akiles, danok ezagutzen zuen gutxiko da, Akilesan jainko zen, eta ez eta gizakien semea, azurretan. Orduan, buladak dira, buladak ez daude ere asko garatuak, nik buladak nerekin daramate bizitza erdia, nik Berlinen idatzen nun ja novela, ez betela inoiz argitaratu, hori buladak neuzkan, eta jainko sabez berdinak. Orduan, hau ez da berri, hau ez da udara honetan buladena, atera den zerbait politismoarena ere ez, honen inguruan ja baneukan, eta hemen asko ez dira agertzen, baina bai bere momentutan, ez? Eta gero ikusiko dezuen, nola dauden, konversazio batzuk, adibidez, komunean, agertuko dira asko komuneko buladak, bai? Eta odietako buladak. Eta nola daukaten, kalapita bat, ez? Ostia denbora guztian, ez? Klaro, zer da komun bat odiri gabe? Komun bat odiri gabe komuna, orduan hor sartzen naiz joko batean, unbula da desberdinak, ez? Gara, azten dira aztertzen, komentatzena gainetik, zer egiten du komun bat komun? Ez? Eta karo, hau berriro, hau, ez dut gehiago sapundu izan nahi, baina hau da. Nik esaten bari zuet. Definitu zaztea urtia. Eta zuek emango dut definizioa, eta nik esango dizuet baina balaude zure definizioan sartzen edo nau tipilla. Ez, porque igual esaten dira zute, balau hanka dauzkan zera bat, ez? Eta nik esango dizuet, baina hiru zerako eta bi zerako gautiak ere badaude. Eta orduan esango dizuet, ez da, eseritzeko balio duen, ez, instrumentu bat, eta baina mailan eseri zaitezke, hemen ere, eta lurrean ere eseri zaitezke. Ez, orduan, ez gera inoiz iritsiko. Hau filosofian asko egiten da, ez? Eta da ikusteko, ze askotan hizkuntza ez dugu ikusten. Uste dugu dara mundua. Ez dago desberdintasun bat hizkuntzaren eta munduaren artean. Horrelako jokoak egiterakoan, bai konturatzen zara esatezu guztia. Kontzeptu oro da abstrakzio bat, zuaitzekin berdina erretatzen da, ez dago zuaitz bat berbera dena, ez? Eta berdin duze definizio ez da iritsiko da, eta ez zingo da, imposible izango da definitzea, ez? Eta esaten ez, askotan ez, zerteza hori nahi ditugu, eta hori ere oso modernoa da, ez? Eta hau da. Eta ja, ez como, na. No, horregatik ere, lotzen da, betxakera monoteista horrekin. Berriro, guzti hau, pixkanaka, ez da, hemen ez naiz usatu, hau, guzti hau horrela argitzen. Zer bestela, saiakera bat izango dezake?
Eta hori da nahi ez duena, ez? Gure saiakeretan gehiago jorratuko da gaia, baina kontua da hemen gehiago disfrutatzea simplemente sugestiboak diren, ez? Iradokitzaileak diren, eta guztiz ulertzen ez diren zenbait ideiekin, ez? Aterako dira ere olobionteak. Olobionteak eroso kontzeptu, bueno, pues orain ari da pixkanak atal, no pasa nada, orduan dira, kontzeptu, hori ez, zirkulazioan jarri behar ditugunak errelato berriak egin ahal izateko, eta, ez, etorkizun berriak irudikatu ahal izateko zentzu horretan, ez? Eta orduan, ja, amaieran, dara parte poetikoena, zara, idazien unean era, como, ez daukat egia distantziarik, hau da, azkar idatzi duen, entregatu behar nuelako zalako kronika bat ez nuen nahi ateratzea bi urtetara, bezik eta urte berean, orduan ez daukat distantziarik, orainik. Ez da, normalean niri gustatzen zait zerbait egiten detenean, denbora bat utzi, eta gero berriro, bueltatu, ez, distantzia hartzeko. Ez da distantziarik. Baina, egiteragoan amaiera, hor bai hartu nuen momentu ematen distantzia, eta esan, esto no pega. Zara, beste tonu bat, eta gero esan, berdin du ze erregistro desberdina daude. Ez, eta orduan gero da gehiagoa, literarioki funtzionatzen duen, edo ez, eta inorretzean esan, eta como, bai hor, eta esan, bai, pues listo, ez? Eta hau deitu diote Susan manifestua, de hecho, ez? Manifestu politeista. Eta orduan hor, bai pixkat, era poetikoan, biltzen direla, bueno, jorratutako, ez? Eta hor botatako gai desberdinean. Liburuan botatako gai desberdinean berriro poetikoki ere. Osea, ez inoiz era zientifikoan edo, ez eta poetikoki, ez? Eta hor bai basaten direla, ez? Adibidez, hor adibidez esaten da, ez? Erleak produzitu beharko ditugu senarren ordez eta transmutazioaz eztabaidatu mikrobionteekin. Likena ez baita inoiz bere buruaren berdin-berdina izan, baina beti izan du arrazoiak, baina jakituria handiagoa, alegia, animaliek eta izaki bizirunek ere jakituria daukate, ez da gure monopolioa, bai, gizakiarena. Por ejemplo, horrelako mezuak ez direnak argitzen, poetikoa direnak, ez eta horregatik askotan igual ez da ulertzen, baina pixkanaka jungo behar dena batera aurrengo urteetan izan, porque gauza hauek, ez, oraindik berriak dira, ez daude, ez, zirkulazioan, eta hori esaten dut, ez, likena ez baita inoiz berdin-berdina izan, baina arrazoiak, baina jakituria handiagoa izan du. Eta horregatik daude laku gaziak eta gatzik gabeko itsasoak. Mundua artikulatzen zuten ziurtasunek, jada, ezin dutelako mundua azaldu. Horregatik dago gure aroa paradisu espetxeratu ez aurdun, zarataz eta evidentzia hautsiez, betetako gortasun hori etenik gabe zulatuz. Kontakizuna zaindu behar da, zentzuan egon baita beti, krudeltasuna. Ez orduan, berriro errelatoarena, kontuz, eta lehen esan dizuet hizkuntza ez dugula ikusten, uste krudeltasuna, por ejemplo. Krudeltasuna, uste da, dauela egitate batean. Como es un hecho. Krudeltasuna dago zentzuan. Lehoi batek jaten duenean bere presa, ez da krudeltasuna, zuek etzen duten esan oze krudela, ez da sartzen krudeltasun kontzeptua. Krudeltasunak behar du zentzua. Krudeltasuna zentzurik gabeko, egitate batek, zentzua ez baldin bada existitzen. Osa, krudeltasuna guk jartzen dugu zerbaitek zerbait esan nahi duelako. Esanaiaren arabera da zerbait krudela. Esanaiaren arabera, ez horren beste egitate bat, ez? Osea, esan dugu, animaliak jaten dutenean, bai, gozeri delako, eta hori da krudeltasunaren kontzeptua sartzen. Igual sartu daiteke batzuentzat violentoa izatea. Bueno, baina krudeltasunaren adibidez dela, eretzako etiko-politikotik dagoen printzipio hori ia bakarra, ez izan krudela, ez? Punto, no mucho más. Krudeltasuna dago zentzuan. Zer errazen da gurean, zentzua materiala da, gurean, egitateen bidez gertatzen da, ez? Eta askotan ere, bortxaketekin ere ikusten da. Osa, bortxaketa bat daukan zentzuaren batik. Osa, ez violentzia bakarrik, ez da, ez da, en el codo, con la misma violencia, ez da berdina, ez da violentzia bat sinmaz, da zentzua. Osa, horrek esan nahi duen guztia, da esan nahi, ez da berez. Orduan, ez, errelatoan dago. Ez dake askotan, gertatu igual pertsona batzuekin izketan edo batekin izketan,
hizkuntzan detektatzen dezuela krudeltasuna hitz egiteko era, nola dagoen, ez? Hitz egiteko erak askotan dira krudelak, ez? Eta hor ikusten dugu igual argien krudeltasuna dagoela hizkuntzan askotan. Ez? Porque jende asko dago dela super krudela hizkuntzan, baina gero ez jarreretan krudeltasuna hizkuntzan dagoela, hitz egiteko eran, ez? Claro, pentsatzeko era da, ere, hizkuntzaren bidez pentsatzen dugu, ez? Baina askotan esan nahi dela, incluso inkonscientea dela krudeltasun bat hizkuntzan dagoena lokalizatuta, hitz egiteko eratan dagoena. Ez, eta askotan ez dugu identifikatzen, eta de hecho, orain krudelak irudikatzen ditugun, edo uste ditugun, sentitzen ditugun gauz asko, hain dela 50 urte, ez genituen krudeltzat identifikatzen. Porque hizkuntzan dago krudeltasunarena, ez? Orduan, bueno, hemen da pizkat hori, ez? Horrela esplikatzen berriro poetikoa da, baina da, errelatoa zaindu behar da. Ze kontakizun egiten ditugun, kontakizunak aldatu behar dira. Hizkuntza erabiltzerakoan beti galdetu behar diogu geure buruari zergatik erabiletit zau. Nik neuk, igual neure burua, azaltzerakoan, nik neuk nerekin hitz egitea zuen buruekin, ez? Ze hizkuntza erabiltzen ditugun, ez? Pulpa, zagizu esarago, vokabulario bat, histeri oso bat, nun ez egin diren subjetibitateak, eta histeri hori aldatzen ez da bada, ezin da subjetua aldatu, ezin da materialki beste subjetu bat sortu. Ze emozioak, materiala direna, da korpuzkera bat, hori ezin da aldatu errelato alternatibari gabe, hizkuntza alternatibari gabe, kontzeptu batzuk aldatzen ez da dituzue, eta beste batzuk neutralizatzen ez da dira. Eta kulparen arekin nahi dezu argi ikusten da, ez? Ez un konzepto, daukala jende guztiari ipurditik sartuta, gainera hor esaten deterea mailean, ez? Terapiena eta abar, ez? Arazoa jendea terapiera dijoala, eta arazoa dana, atera dutela ipurditik, atera regula, okagun eskopeta, eta hasi, kargatu, eta hasi, pixkat, ez alaitasunarena ere sartzearena, ez? Borrokarekin batera, ez? Pixkat amaiera da ere, esperantza disiplina da, alaitasuna ere, disiplina bat, da postura etiko-politiko bat, ze gainera, ezin da, tristuratik etorkizuna sortu, ezin dira errelato alternatiboa sortu. Horrek ez duzen nahi tristuraz dugun sentitu behar, por supuestísimo, baizik eta izan behar dela kapaz, tristurarekin batera alaitasuna jorratzeko egunero jarrera moduan, tristura ez dugu jarrera moduan landu nahi dugu jarrera moduan landu alaitasuna, porque horrek berriro, materia sortzen du ere. Hemen asko ez da jorratzen, baina ologi ontearena eta hori guztia da, guk materia berriak sortzen ditugu, gure diskurtsoen bidez, gure politikaren bidez, gorputz berriak sortzen dira, inkluso. Eta horregatik, hizkuntzarena ez berdin du materiatik. Askotan, uste da, ideiak eta direla gauza bat, eta materia edo gorputza da beste bat, ez. Hemen berriro, hau da jorratzen, baina bai idalotitzen da. Osea, hitz egiten den markotik da pixkat hori, ez? Eta autore desberdin jorratu dutena ere, Donna Haraway eta hauek, gualdatzeak ezagutuko duzue, jorratzen da biltzena, ez? Orduan, pixkat hori da, jazta, isiluko naiz, baina ez dezute galdera edukiko, seguro, Euskal Herrian da, ez que horru bete, ja. Bai, Galderak edo proposamenak edo iradokizunak edo mundu geratuko gara. Eta esango ditu, ez? Hala? Ni badaukat bat. Que feminismoaz ez duzu zer esan. Eta liburuan abertzean dago. Entzuten da, nikotelo barik. Bai. Se me coge el lado y la risa a ver, ez dakiten, zuk aipatzen duzu hori izan duzu, modernismoaren kritika bat egiten duzula, eta ni, sartzen naz, zu izaten duzu mujerismo ilustratua, maniz talde horretan sartzen da, ilustratua. Eta, galdera da, zuretzako, mujerismo ilustratua da, gizonen eta emakumeen arteko diferentzia
biologikoa txalotzen duena, ez? Osa, diferentzia biologikoa ez duzu onartzen. Ez. Bueno, a ver, txaro, eta gero esaten duzu. Guk, zuk, ez? Adibidez, esaten duzu gizon eta emakumeen desagerpena nahi dugula, ez? Edo nahi planteatzen duzula, ez? Eta hori, haien boterea, nola da, berdinduz lortzen da. Ez da, gizon eta emakumeen artean, boterea berdintzea lortzen danean, orduan patriarkatua bebai desagertuko dela, ez? Bai. Eta nik niretzako, eta bebai esaten duzu, orduan, emakumeei eta langileei, hori ez, eremu misto guztietan egon behar dela. Adibidez, zuk esaten duzu, utopia horretan, estatua, patriarkatua ja desagertuta, gizonak eta emakumeak berdinduta, zuk esaten duzu, egongo zirela, estatu horretan, zenbaki berdina. Emakume bat, gizonak. Emakume bat, gizonak. Ez hori dela bidea, bai. Ze, claro, ze diferentzia biologikoa horrek garrantzirik ez balu, nik esaten dut, A ber, hori galdera. Vale. Zer zentzu duen, orduan, adibidez, queer teoria horretan, zergaitik emakumea direnak eta transizioa gizonezko gorputza nahi duela, edotu lertzen, orduan, zergaitik diferentzia biologiko hori ez da kontutan lukidea zure hori, Utzi ezaltzen hori, bai. Nik hemen esatez oso azkar diferentzia biologikoa horrela, zergatik. Korronte biologiaren barruan, ezako biologia da disiplina oso garrantzitsua. Iaia disiplina guztiak bezala. Baina biologia evolutiboaren barruan daude, biologian daude korronte ezberdinak eta bat da deitzen duguna biologismoa. Da biologismo horrekin ados ez nagoena. Hemen nahi zartzen ze esplikatu beharko nuke, hau, ya lo que te estoy diciendo, entonces, iraketa el ritmo. Nik hau irakurri dut eta, bai, orduan, kontua da, gero niko egiten dut txiste bat edo, lehenago, nik hemen esaten dut. Porque biologia evolutiboaren barruan, berriro, gu, esatetenean gu da, materialistak eta bat, kokatzen dean korrontea da, hain zuzen ere, neomaterialista deitzen dena. Hemen zertzela batzuk ematen dira, ez gehiagin. Eta da esaten duena, politikak, alegia, biologia evolutiboan kontestuak aldatzen du biologia deitzen dugun hori. Orain arte biologia deitu dugun hori, organismo biologiko bat, kontestuaren arabera aldatzen da. Bueno, eso es Darwin, tampoco es tan nuevo. Baina gero, ekologia evolutiboan aurrera juten da zergatik. Claro, gure kontestuan ez da bakarrik organismoa aldatzen dela kontestuaren arabera, baizik eta genetika ere aldatzen dela kontestuaren arabera. Eta orduan, gudara matzagu karga genetiko desberdinak, baina gene horiek piztuko dira eta garatuko dira segun eta kontekstua. Claro, gure kontestuetan zesan nahi du, gure kontestuak dira politikoak, ez da bakarri mendia, zuaitza, itxasuak dira, guera, bizitera kontestu kapitalista patriarkal, oza dira politikoak. Orduan, horrez esan nahi du politikak, dala gure kontestua biologia aldatzen dula, adibidez. Orain, hartzen ari dira, neurtzeko ere, desberdintasuna gizon eta emakumeen artean, korteza cerebral horrek zenbat neurtzen duen. Garunaren, zergatik, ze emakumeek zinago, asko zer zinago bali maukate gizone bali baino, esan nahi du desberdintasun handia dagoela, desberdintasun soziopolitikoa handia dagoela. Claro, zergatik, zezuk, segun eta zein esten dezun, gero ere hau ere askotan ezakiten ez da gertzen. Segun eta ze jaten dezun, zuk biologia mota daukazu edo ez hori segituan ikusten da, quiero decir, janarena da, tita. Bueno, hori urteetan, belaunaldietan eta bat esan nahi du. Azten dira ikusten, claro, amoren dela 2000 urte, diferentzia
ikaragarria dagoela batean gizon eta emakumeen arteko volumenean. Leku desberdinetan. Eta orduan hor, printzipioz, oraingoz dakigunarekin jartzen dute patriarkatuaren hasiera. Zergatik hor, esaten da, hemen ja emakumei etzaile uzten haragia jatea. Haragi gutxiago emango zen. Eta orduan proteina gutxiago, eta orduan horrek gorputza desberdin bat sortuko du, ez? Y lo mismo hoy en día, corteza cerebral, lo que sea. Orduan daude analisi materialak biologikoak, porque politikak biologia aldatzen du, ez? Hori da ideia. Politikak biologia aldatzen du, para todo. Orduan, claro, biologia garrantzitsua dela, politika bezain beste. Orduan, segun ze politika daukazun zuk eratuko dituzu emakumeak eta gizonak ulertzen ditugun moduan beltzak eta ez beltzak, ez? Osea, edo zuriak eta ez zuriak, ez? Tal cual. Eta orduan, hori da ulermena, hori da gure ulermena. Ez biologiak ez duela hori, baizik eta biologia bera. Horregatik nik hemen momentu batean jartzen dut, ze, claro, olimpiadetan gertatzen diren, ez, cada 2x3, ez da bai dauekin, ya ere biokimikoak ya están un poco como, a ver, o sea, vale, ya, porque cromosomak ere esto no funciona así, no es la de I, X, Y, a toda la vida, no, complicatu ahora, porque puedes perder el I, hay gente sin X, o sea, esan nahi, porque gorputza, bera, genetikoki aldatzen doa bizitzan zehar ere. Orduan, hori guztia, adibidez nik hemen jartzen dut, hau da, larun bat, eguardian, jungera bazkaltzera, Ahmet ikusi dugu, arratsaldean da degi bizen elkarrizketa, eguardian jungea bazkaltzea. Eta niatea naiz momentu bat gelatxotik irten naiz tarte batez, komunera joan behar dut nire atzak bahituak dituen glas azukrea kentzera. Eta orduan nik hori esaten dut, genero femeninoaren eta maskulinoaren, porque hori da beste debate bat, zuk hemen sartu ez du transexualitatearena edo transgeneroarena. Hori nik korronte ezberdina daue. Claro. Esan eta ulertzeko era ezberdina, batzuk nahi dute hori da, transizionatu gizonera edo emakumera, beste batzuk ez dute transizionatu nahi. Osa esan nahi, ez? Horregatik hori ere, korronte ezberdina daude, ez? Eta nik esaten dut, claro, genero femeninoaren eta maskulinoaren abolizioa eskatu bai, baina gizon eta emakumeen desagerpena nahi ez dutenak zer, osa hori nola egiten da, ez? Claro, y es por el lío este de, ¿no? ¿Qué es biología? ¿Qué es no sé qué? Que desagertzen da politika sortzen manumako biologia. Hori da esaten dutena. Uste dute, nik hemen jarri dut, ez? Emakume egiten zaituena umetokiak direla, ez kasu batzuetan. Baina emakume guztiek ez dugu umetokirik. Orduan, bularrek. Baina gizonak ere bularrak dituzte, nireak baina asko handiagoak. Orduan, XXX kromosomak, baina emakume askok XY daukagu. XXY gera, edo X bat bidean sartu genuen. Asko zobeto beraz, en el chiste. Asko zobeto beraz, Borgesen txinataren ziklopedia eguneratua gizakiak sailkatzeko. A. Enperadorearenak. B. Putrefuntxak. D. Ile luze bat dutenak titian. E. Senar erdia eta bi belarrietako dituztenak. F. Txerrikumeak. G. Klasifikazionetan ez dauden urdandak. H. Gamelu ilezko eskuia oso fin batekin marraztutakoak. I. Kromosomak eskolako jolas garaian galdu dituztenak. J. Kastratiak. Porque ni kastrati buruzia egin ditut ere txiste batzuk. Bai, badakit Borges, porque hau da Borges entzea bat, eta mesaten dut oso eskuindarra zela. Eta hainbeste maite ditudan poema horien egileia guztiak ere, eta altaretarun hori esaten dut. Horregatik ez dut inoiz artea etikara murriztuko edo politika moralera telenovela monoteista batean bestela. Ze askotan ere, que me despista con el tema, baina, bueno, orduan, esaten duten edazte ilustrazioak, hor eman ziren, mujerismo ilustratua esaten denean hor, ilustrazioan eman ziren aurrera pauso eta hor esaten dut ere. Ikaragarri batzuk, oso ideia honak, en plan de la igualdad, por ejemplo. Lehenagotik ere bat zituztenak hori da, ez? Gero beraiek badirudin monopolio daukatela. Ez, baina hor, bai eman zirela ideia asko, eta horietan tartean emakumen eta gizonen berdintasuna, eta hor azten da lehenengo latu feminista, ez? Eta George, eta gero Wollstonecraft eta guzti hauekin. Hor zer gertatzen da, hor berriro, garai horretan ere, biologiarekiko ikuspegi zehatza zegoen, hori ere aldatzen jundena, porque paradigma zientifikoak aldatzen doaz. Zer gertatzen da, ez doa labana erritmo berean, eta ez da batena ailegatzen gizarteratzen erritmo berean. Orduan, claro, biologia egiten ari dira, enteratzen da gehiago, zu baino biologia ez duzula ikasten, edo berdintzait, edo zientzia sozialak, osea, ez? Baina, hor, egongo diren aldaketa, paradigma zientifiko horietan ere, claro, eramango gaitu bestera batera pentsatzea, inkluso arraza, osea, eta arraza,
ez? Genetikoa ez dakiz, hori dator ideologia supremacista, monoteista batetik, ez? La raza superior, no? Es la águila, tal cual. Eta gero, egarren mendean ja, eta gaur, si crees que la raza es gen, eres un racista. Eta gaur, berdina gatatu da sexualekin, porque oraindik berriro, ez gameko garrantzia ez dutelako, no sé si me entiendes. O los fenotipos, no, es porque eso es una cosa y otra cosa es nola eratzen da gero sujetuak, emakumean, gizonak, arrazializatuak, ez arrazializatuak. Es porque arrazializatuak, color de piel, pues como te pongas a estudiar los colores de piel, no hay ningún color de piel igual. Vamos en el mismo lío. O sea, es porque azkenean berriro, el racismo no va de color de piel, no va de pigmento, es un montón de cosas más. Es emakume izatea bezala, da konstrukto bat, ez? Eta orduan, hor egon behar dute korronte desberdinak, hor egon behar du aniztasun ideologikoa, beste borroketan dagoen bezala, emantzipazioaren alde, ze berriro, guk hori egiten dugu, feminismo materialistatik, osea, orain dikan minoria bagera, kosmobizioa dalak orain dikan oso ilustratua, alegia, berdintasuna lortu, eta ez horren beste klaseak desagerrarazi, edo taldeak desagerrarazi, osea, gu gaude taldeak desagerrarazi, ez dugu nahi berdintasuna kapitalizen eta horren artean. Ez, nahi dugu desagerraraztea. Gizonak eta emakumeek ere, boterea berdin duzen egitena, klaro, zer gertatzen da, zer esan nahi dugu boterearekin. Boterea ez da alkarrik botere ekonomikoa, da botere kulturala, da botere simbolikoa, da hainbat eta hainbat botere beste gorputz batzuk sortzen dituztenak. Porque emakumea izateko subjetibitatea oso garrantzitsua izan da, ez? O sea, comportarte como tal y sentir, ¿no? Bajo autoestima, inseguridad, porque claro, como seas segura, mamá, bum, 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 eres una madre macho. Claro, orduan, hori dijoare, hori eraldatzeko, ez? Hori eraldatzeko, nik esatu netena, ezin dugu desberdindu diskurtsoa alde batetik eta praktika bestetik. Osea, errelato berri horiek behar ditugu, berria berriro dakotzen artean, gure emozioak ere aldatzeko, eta hori askotan hitz egin dugu, movimendu feministak, ez? Egitura emozionalak aldatzearena. Eta, ze bai, badakigu hau ez dugula egin behar, hori dir sortzen du patriarkatua, pero coño, quiero pareja, no? O quiero mi hijo, no? Mi hijo propio. Eta hori praktika asko, oso zaila dela aldatzea desioak eta egitura emozionalak ez baldin badira gero aldatzen ere ez praktika, baina hori elkartuta joan behar du, eta borroka horretan estrategia bat baina gehiago dago, hori hori izan nahi, estrategia bat baina gehiago dago, ez? Eta niretzako horregatik borroka feministan eta oroar, emantzipazioaren aldeko borroketan estrategia aniztasuna egon behar du, eta horregatik batzutan igual ez gaude ados estrategia guztiekin, edo ez dugu igual estrategia horretan egon nahi beste batean, baina bai argi eduki estrategia guztiak beharrezkoa direla gauzak mugitzeko, gauzak apurtzeko, ez, eta lekuz aldatzeko. Eta errespetu osoz, beti, baina hori dela pixkat politeismoaren erezea, ez? Eta intersekzionalidadearen eta beste bat korronte horiena, ez? Hori ere korrontea daude. Osa, intersekzionalitatea batzuentzako, beste batzuentzako da inbrikazioa. Bada beste terminologia bat, Latinoamerikatik etorri denaz, intersekzionalitatea dator feminismo beltza, baina estatu batuetako feminismo beltzetik, ez? Osa, bueno, kontua da pixkat ikustea beste kosmobizio bat sortzen jundea dela, pixkanaka gauzak desberdin egiteko. Osa, etorkizun desberdin bat zehatzeko, eta ez etorkizun bat, danak egongo da igual, pero a ver, igual da, es como, bueno, no, porque, osa, desagertu, beste bizkaki batzuk sortu da ditugula, uste dut, hori da ere proposamena, en base lenguaje tabernero, baina, ez? Bi esker zearen batik, bakarra izan zen. Venga. Apur bat, janen biot, eta Marisa. Galdera da, ezagutzei buruz. Esan dozu ez, ezagutza leku askotan dagoena, eta nik badauko erronte bat ikustuten apur bat beldurrez, baina ezakit ikusi behar duten beldurrez, ez? Eta da, pseudocientzien mundu guzti hori, ez? Coaching, daupioa jende harri bat aramala amentiko energetikoa, ezakit,
izan bera aterkonita bat, porque no sé qué, ulertzen zazu, ez? Eta zalantza dekot horregaz zela jokatu, oinarte izen dakur bat, bueno, azuri den botzu ondo, listo, ez? Baina, uste hor dagoela oso politikoa. Bai, a ver, hori da. Ni metodo zientifikoaren aldekoa naiz. Que quede claro, Osea, ni metodo zientifikoaren aldekoa naiz. Zer gertatzen da, metodo zientifikoa politikoa dela ere. Eta orduan botere harremanak daude, alegia, segun, porque hor zientzian desplegatzen diren kontzeptu horren atzean marko badago. Horregatik egin filosofia, marko hori identifikatzeko. Porque filosofiatik, filosofian zer egiten dugu? Pues precisamente da zientzia guztien, jakituriaren eta bat fundamentuak begiratu. Eta orduan, zientziaren filosofia hori da. Da begiratzea, ze kontzeptu, zen marko erabiltzen duen zientziak, egia zehatzeko. Bale, zer gertatzen da? Zientzia ere askotan oso era desberdinetan ulertzen da. Horregatik nik esan dut. Zientzia ez da zientzia, da metodo, zientziak lotzen duena, zientzia ditzen dezuen hori, lotuta dago metodo berdintxua erabiltzen dutelako. Zientzia ditzen ditugu gauza horiek. Metodoa da. Da, metodo experimental bat, normalean, bai, pauso batzuk dituena, esperimentuarena, hipotesi batzuk, eta abar. Eta gainera, metodologia hori, oso simplifikatzen ari naiz, ez du egia bilatzen, porque hori askotan uste da, zientzia egia, zientziak ez du egia bilatzen, egiaren teoria pila bat daudelako ere. Orduan, egiak, zientziak bilatzen dituena da, tesiak, dira, enuntziatuak, hemen, faltsuak izan daitezkeenak, alegia. Enuntziatu bat zientifikoa izateko, ¿vale? Y no la hoja de coca según como caiga, ¿no? Pues eso, por ejemplo, enuntziatu bat izateko zientifikoa bete behar ditu zenbait kriterio. Kriterioiek aldatzen doaz historiarekin, historikoak direlako ere, ¿vale? Horregatik esaten, zientzia bera eraldatzen doa, zen metodo zientifikoak eskatzen dizuna da, zuk esan dezun enuntziatu hori frogatu ahal izatea. Hori hasten da zergatik. Zientzia modernoa ditzen dagoen hasten delako pixkat jainkoaren kontrako metafisika honekin. Osa, esan ez, a mi no me hables de Dios si no lo puedo ni ver, ni tocar, ni nada. Ez, eta hori hasten da empirismoa, eta nik zerbait ikutu ezin bale, begiratu edo ikusi ezin bale, usaindu ezin bale. Eta ez da existitzen. Karo, hori hasten da. Es un poco radical, baina ondo, porque kasu horretan daude metafisika religiosoaren kontrako borroka bat izango delako, ez? Dios no se ve, no tal, no cual, eta hortikan hasten dira atakea. Hori eraldatzen jungo da. Baina berriro, nik horregatik esaten dut kontuz, porque historikoa da, zientzia ez da egitate absoluto bat, baizik eta metodologia zehatz bat, experimentazioarekin eta zerikusi daukana eta kriterio batzuekin. Eta ere politikoak direnak. Orduan, horri deitu zen zailo ezagutza, horri deitu zen normalean guk zientzia ditzen dugun hori ezagutza, eta beste jakituria motei, jakintzak esango ditugu. Zer gertatzen ari da? Alde batetikan. Karo, zientifikoak egiten duten zientzia, eta gero gizartean sozializatzen dena ja aldea da. Eta hau gertatzen da ere con las piedras, esan nahi, y con la medicina china, alegia. Claro, porque la medicina, por ejemplo, txinatar medikuntza da pasada bat. Claro, hemen izten dana es una puta chorrada, ez edo, normal, ez alkagulako sozializazio zirkuito horiek, eta abar. Zer gertatzen ari da, egia da, zientzia occidentala, baina arte oso hermetikoa izan dela, eta dena baztertu duela, ez zuzen ere, begirada supremacista horretatik, no? El que sabe soy yo. Hori pixkat malgutzen ari da horregatik, orain ere, eta hemen, osakidetzan eta hainbat zeatan, ja sartzen ari dira. Beste jakituria eta ezagutzan mota batzuk, eta sinatar medikuntzatik hartzen da, pila bat, entre otras cosas, medikamentuak egiten direlako ere, zitotik, belarretatik, eta hortan, nortzu dira zeak, sinatarrak, irekitzan egin dira, hemen hasi zen bere momentuan homeopatia, hasi ziren ez dakizetal, hasi ziren... Claro, zer gertatzen da, nahazten dela budismoarekin, con el esto de la piedra, con el esto de la hierba, con el esto de la cucul, todo en una especie de... Claro, hori oso arriskutsua da. Porque esan duzun moduan, negazionismotik ere etorriko da fascismoa. Fascismoaren ikurretako bat, segun eta nun ikusiko dugu, ere negazionismoa izango da. Negazionismoa zentzu horretan de zientzia, en plan kontzeptu potolori, ukatuz, ez? Claro, berriro, zientzia da metodologia zehatz bat, metodologia hori gainera aldiretzen diguna da eraldatzea, horregatik pasatzen gea mekanikotik Newtonen mekanikatik
mekanika kuantikora, esan nahi eta zuzen ere ez, horra abantziak eraldaketak daudelako, baina, efektibamente, behar dena da, beste jakituria gaztagutza batzuk uztartu metodologia horrekin, eta ez horren beste metodologia hori neutralizatu. Hori izango izateke pixkat. Zer gertatzen da, jendea gure hezkuntzan ez gerala ezten ondo zientifikoki. Gero kritikoak izan ahal izateko zientziarekin eta izuzen ere hori ez manejatzeko. Orduan dago ez jakintasun bat ere oso handia guk erabiltzen dugun zientzia metodologiei buruz ere. Eta orduan hortikan ez jakintasunetik ere etortzen da gero un poco negar eta jun errezera. Esta teoría no va a salvar o yo que sé, ¿no? O la meditación no es todo, oso garrantzitsua meditazioa. Baina, por ejemplo, meditazioa da pasada bat. Claro, baina gero onazten da con toda un, bueno, gero ere berriro, ez? Jendeak, bazaukanean jainkorik, ez daukanean ezakize, gauzetan sinistu behar du, eta askotan berriro, daukazu ere eskura daukazuna. Eta orduan, ez, lasaitzen dizuten gauzak, ze berriro, denok ez daukagu irisgarritasun berdina, akzeso berdina, ez, erramenta desberdinei, edo bizitzan dauzkagun kezkei erantzuteko baliabide, ez, kognitiboiek edo dana darakoa, ez? Inkluso liburuak, askot ezin dute, ez sikiera. Baina, ni baina nago pizkat, ez luego hortikan bai behar dela borroka negazionalismoaren zentzuan, ez porque bakunekin ere berdina hartatu zen, orduan dena nastuta, entonces una cosa es que haya kapitalismo, eta orduan kapitalak, eta orduan korporazioek, ez? Osea, egitea erazeatz batean bakunak eta saltzea erazeatz batean, eta beste gauza bada, bakuna. Metoda zen bakuna. Milioika pertsona salbatzen dituena, urtero milioika jakintasuna, dana nastuta, baina hori berriro, hezkuntza publikotik egin behar litzateke, eta hezkuntza publikoa, begirana dagoen. Baina, guztion ardura da pixkat ere... Ez eta berriro, esatzen duguna, ez, politista, dena ez da bai edo ez edo, ez eta gauza konplexua dira, metodologia desberdina daude, eta humanitatean ere zenbaitan sinistu behar da. Osea, milaka eta milaka urte daramatzagun lentos de cojones goaz hori bai, baina, gauzak lantzen eta gauzak, ez, eta osatzen dut txertuaren gatik, osatzen dut medikuntzak zenatarraren gatik, osea, 5.000 urte daramatzate landareak zehatzen, osea, da pasada bat, hor dagoen jakituria da pasada bat, gorputzarekiko, ulertzeko era, eta horretik ustargarriak egin behar ditugu gauza. Aber nola sozializatzen den dana. A ver, entzuten jatezta. Bueno, ni ez dakit hemen zientzialaririk badagoen, baina ni bana. Zientzialari moduen esaten dut behar dut, dekotela buruen plof. Osa, ez dibola da. Esan dutzazu Mireneri, bola da, ze informazio asko dau, eta, niri ointza bertan, enbuten duztuzu genetikako klase bat, asko sobeto urteko bat, liburu hori erakurtzi baino, horregaitik, Mireneri esan dutzazu, epigenetikari buruz egon zara berbetan, ez? Dala, hori ez, geneak, gene batzuegaz, gure, egia esan da, gure informazio genetikoa horregaz azken gara, hori dena, baina informazio genetiko hori espresatzen da, espresio hori oso politikoa da. Nik uste dut, politikoa baino gehiago, kode postalarekin zer ikusi gehiago dekola. Eta, ez da bakarrik politikoa nik beti zatzet ekonomia eta dimentsio soziologikoa, Bai. Gero, asmarketa batzuk, gero, ulertu dut, hor, zertelada horietan, liburuan ekin oso zen zertelada horietan, gero, asmoe dauela, edo hori, garatzeko, ez? Bale. Enkantatzen nahi egoitu destia, horrengoa, ez? Bai, eta batez be, transgenikoen ingurue, Mercedes Novales ezagutzen duzu, ez? Gustat ez. Oso jo gorrosa, zenekin, abek, bera? Mercedes Novales. Ez.
katedratika da, biokimika molekularrean, farmazia fakultatean, jubilatua da, eta emondotzie transgenikoi buruz, nire irakasle izuna elikagai transgenikoi buruz, eta emondotzie sari asko, eta horietako bat, da berak proposatzen, el Principado de Asturias premia el trabajo de Mercedes Ronald, vale. Eta da, alimentos transgénicos y alimentos ecológicos, aspectos bioéticos. Batanaxi garena... Ezagutza zudan da. Bai, klasen momentu eta dana, bai. Batanaxi gana hausnartzen badozu edo gehiago tiretzen badozu, komendetan dutzu bere liburuak edo bere artikuluak edo lan irakurtzien. Ze oso, gure bat oso bai, kontaktu eman aldatzut, Bai, kontaktuan gaude, bai, kara, eske nik egia da, ezagutu nunen ez nuela irakurri, oza, ez zerri. Hor ezagutu nun, zilan ezagutu nun. Orduan, bai, irakurtzeke daukat. Ez, bandanana ez, emertzena. Gazteizen da, niño. Bai, nire ergontza, bai, bidali meiz mesedez edo zerra emango dizut eta informazioa, por favor, ez esan hau. Hori, informazio. Eta bidali artikulutxo batzuk gehi ez da de paso. Vale, Marisari dugu modotzataz, eta gero ja, vale. Eta gero bai, esan dozune, transgenikoak jarraituz, parkatu. Ez da bakarrik elikagai transgenikoak. Sartzen gara asko, bandanaxia, sartzen da asko elikagai transgenikoak, eta eta horrek, globalizazioa, eta hori dena. Baina, klaro, ez dugu hausnartzen, dauzele bai, pertsona transgenikoak, dauzela farmako transgenikoak, adibidez, insulina da transgenikoa, eta ez jaku inoz okurrituko pertsona diabetiko bat, edo insulina injekatzen den pertsona bat, pertsona hori transgenikui dala esati, ez? Hola, ¿ves? Lo voy uniendo con la alimentación animal, ¿no? De vacas transgénicas, no sé qué, eta hori da. Gero bai dauz, bai, arropa, vale? Dauz, transgeniko mota asko, eta txeketan gara, elikagaietan, leku modernuen, estatu kapitalistetan, baina hirugarren munduko estatuetan ze pasetan da. Horren inguruko hausnarketarik ez dago, eta gainera nik uste da, nire ikuspuntutik garrantzitzu dira elikagai transgenikoak, no van a hacer milagros porque el milagro hace el dinero. Si hay hambre es por dinero, no es baina garrantzitzu dela. Eta gero beste hausnarketa bat, metodo zientifikoari buruz, eta hori dena bai egia da, zientzia kuantikoa esakigu zerez, horri buruz, eta bai egia dela, gu zientzilari eta ikerlari moduen, ikertzen duguna, gizarteak ez deko kultura zientifikorik. Hori pandemian ikusi da, zertan virus bat, zertan bakteria bat, zertan jendeak horrek gauzak normalean ez dakit, eta nik geratu nintzen flipauta. Eta nik uste dut, hori zientzilari moduen hausnartu behar dugule ez bakarrik paperrak argitaratzi ez bai, divulgazioa eiki ez, divulgazioa ez da premietan. Postu bat erako, irakasle postu bat erako, PDI bat erako, ez dago ez balixo, baina gizarterako bai. Eta horregaz oso gaz. Bueno, lo corriendo negas, aunque no me entiendan. Hor, interesgarria, porque transgenikoen kontuan ere, ez da baida interesgarria daude. Nik hor, xiba ez dakitzen dutaren ez dut horren beste irakurri. Pero, claro, transgenetika hori berez, naturak egiten du. Osa, esan nahi dut, ez? Claro, eta gizakiak askotan ere, aziak, osa,
jorratzen jundira urteetan eta urteetan, da Xibak esaten du, berez hori da transgeniko alegia, zuk moldatzen dezula, manipulatzen dezula, aziak asko zere hobeagoak izateko, eta hori beti egin dugu, ez kontua da, berriro, nola egiten da, zenolako mekanismoak, diskurtsoak, eta zenolako violentzia eta monopolizazioa dagoen, ez horren beste kontzeptua, pero que bueno, ya lo están cooptando, ez? Baina hori ez da, per se, baizik eta askotan, esaten genuen lehen, ez? Gero ere, claro, kontzeptu baten inguruan informazio gehiago daukagunean, pues, gehiago asmartu dezakegu edo kritikoagoak izan, kontrolatzen ez baldin badugu, baino, ez? Aurroiek zerbait ezagik daude edo, estoy estropeando algo, estoy paralizando algo, aurroiek? Vale, jaten, igual orain gai aktibitate bago, katego. Ni esker. Besterik galdererik edo proposamenik edo iradokizunik edo... Lagur bituz ez, politeismo bastarra proposatzen duzu. Irakurri dut, ideiak antolatu eta gizartea eraldatuko duen munduan egoteko modu bat. Hori da. Ya está, ez, amaituko dugu, ya está, bai, ya está. Ni esker, guztioi etortzea arrela. Eta